Herrirako abokatu Aiert Larrarterekin izan gara gaur goizean. Herriraren aurkako sarekada dela eta azken egunetan gertatutakoaz hitz egiteko bildu gara berarekin. 18ak aske geratu dira, oraindik bi barruan daude, ezta, baina zein egoeretan gelditu dira aske ze kargurekin? Egozen dizkieten karguak oso larria dira, hauek erakunde terroristan integratu egotea egozten diete, eta, 6 eta 12 urte bitarteko kartzela zigorra dago aurreikusita horrelako kasuentzat. Eta zertan oinarritu da epailea, ez, halako erabaki bat hartzeko? Epailea beti bezala oinarritu da Guardia Zibilak egiten duen txostenetan. Eta Guardia Zibil horien txostenak denak iturburu bera daukate. Hauek tesi badaukate, edozein mugimendu, ezker abertzalearen inguruan ibiltzen den edozein mugimendu, etaren parte dela uste dute, eta tesi hori osatuz, hainbat froga eta hainbat froga aurkezten dituzte. Kasu honetan, aurkeztu dituzten froga guztiak dira, herrirak publikoki egin dituen hainbat adierazpen, manifestazio edo ekintza publiko. Hau honela, herrirak ezingo dio gainera bere lanari berriro ekin, ez da, oraingoz behintzat? Gaur gaurkoz herrirak ezin du inongo ekintzarik aurrera eman, eta gainera bere egoitzak itxita daude, Facebook, Twitter eta kontu itxita, eta 2 urteko suspensioa dauka mahai gainean gaur egun. Hala ere, atxilotuak komunikatuta egon dira, zer esan nahi du horrek? Nola izan da bereiek kartzelean edo atxilotuta egon diren une hori nola izan da komunikatuta egote horretan, ez da ohikoa izaten? Bai, atxiloketa komunikatuak esan nahi du dela ohiko atxiloketa bat. Kalean atxilotzutuen edozein pertsonari aplikatzen zaizkion arauak aplikatzen dira atxiloketa horri. Orduan, inkomunikazio atxiloaldiarekin konparatuta, atxiloketa motzagoa da, 72 ordu gehienez egon daiteke pertsona bat atxilotuta poliziaren eskubetan, etxera deitzeko aukera dauka, legeak ez du argi esaten norberak egin behar duen edo poliziak egin behar duen, eta polizia egoitzan eta poliziekin egiten den edozein ekintza polizialetan berak aukeratutako abokatu batekin egoteko aukera dauka. Orduan, kasu honetan, atxilotu hauek egon dira Treskantosen, Guardia Zibilen eskuetan egon diren bitartean egin den ekintza polizial bakarra izan da deklarazio hartzea, eta deklarazio hartze horretara gonbidatu. Atxilotuak aukeratu gaitugu eta gu egon gera deklarazio hartze horretan. Egia esan ez dugu oso ondo ulertzen kaleratze hauen logika, juridikoki. Hor badira 10 lagun aske geratu direnak, lehenengo 10 lagunak aske geratu zirenak, baldintza batzuekin geratu ziren aske, 15 egunero sinatu behar dute pasaporteak kendu diete, ezin dute Espainiako estatutik kanpora atera eta ezin dute parte hartu inongo presoen inguruko ekitaldietan. 4 pertsoneri fidantza ezarri zieten 20.000 eurokoa, eta fidantza hori ordainduta kaleratako dira, baina ez dute beste inongo neurririk edukiko, eta arratsaldean libre geratu ziren 4 pertsonek ez daukate inongo neurririk. Ez fiantzarik, ez da gainontzeko neurriak ere. Hori batziko zela espero zenuten edo egun hauetan, ordu hauetan, aste hontako ordu intenso hauetan, ze pasatu da zuen burutikan, ze aurre ikuste zenuten, errexi izaten da aurre ikustea zerbait, ez dakiuzu? Gu oinarritzen gara batez ere ukitzen dugun esperientziagatikan. Guk atxiloketan nola izan zen ikusita. Inkomunikaziorik ez zegona ikusita, uste genuen aurretikan lan handia egin zuela poliziak, eta ni lehenengo momentutikan uste nuen etzalen inor kaleraterako. Egunak aurrera joan dira nala. Txosten polizialak ikusi ahal izan ditugun bezala. Espainiako medioek Madrilen eta notizio honi egin dioten kasu eskasagatik, hasi ginen agian beste ondorio batzuk egongo zirela pentsatzen, eta atzokoa sorpresa bat izan zen. Askoren artean, herritar askoren artean aipatu dena, ez? Igual duela urte batzuk halako zerbait gertatzeak ez gintula hainbeste harrituko, baina orain 2013an nolabaiterako konponbiderako bidean gauden honetan gertatu da hau. Bai. Nola hartu da hori, zuen aldetikan, herritarren aldetikan gehiengoa harrituta gelditu da? Bai,
nik balorazio politikoak ezin dut egin, abokatu nahi zenean, gu abokatu gara nenean, entzutegi nazionalean, gurenak igual jarraitu du, jendeak kondenatzen ari dira, egia da atxiloketa gutxiago direla, egia da atxiloketa gutxiago direla, erakunde publiko edo politikoen inguruan, baina, bueno, datorren astean segiko epaiketa badaukagu, urrungoan edukiko dugu beste bat, eta, bueno, zentzurretan gu sorpresa zarrabatu gaitu, baina zer beste. Beraien helburua zein zen, ez dakit bildurra sortzea, zer hemen gaudela esatea, zein da lortu nahi zutena, zen kalean daude, herrira orain geldi daukagu, baina... Ni beti saiatzen naiz gobernuaren, poliziaren, entzutegi nazionalaren eta fiskaltzaren logika ulertzen, eta ez dut sekula egin. Eta gauza bat pentsatzen dezunean, beste bat ateratzen da. Kasu honetan, bai da oso argia, Euskal preso politikoen kolektiboari dagokion solidaridade mugimendu antolatu bat antolatu den momentuan itxi egin dutela. Zentzu hortan nire kezka da, herri honetan ezin gaitezken antolatu nahi ditugun eskubideak defendatzeko. Beraz eskubideen urraketa nabaria izan da argi eta garbi. Bai. Eskerrik asko, Aiert, gurekin egoteagatik. Zueri.